datorren asteko eguraldiak, eta orain nire kidearekin pasatuko dizuet. Kaixo egunon, lehenko asteburuan neska bat bortxatu zuten erdizian. Gaur, Eraia Kalbillo, beldurbarikeko zuzendariarekin hitz egin dugu. Txeima Jafaifarekin pasatuko ditu. Kaixo, Txeima? Kaixo, arratsaldeon, Eraia Kalbillokin gaude eta asteburu hontan gertatu dana kontatuko dizuet. Bueno, nik eta behin, beldurbarikeko asoziazioa da, emakumeak bakarrik gazteren kaletio eta beldurra dutenean, gure asoziazioara ditzen dute 016ko telefonora eta gu denetaz enkargatzen gara. Eta ze gertatu da? Bueno, asteburu honetan Maren Sanzetan haiek estaran adingabeko bi neskak 9:30 aldera inguruan etxeratzi joztenean bi mutiko atzetik atera eta beraien bikera joan ziren, baina Maren Sanz eskapatu eta gure asoziazioa ez ezagutzen zuen eta deitu eta gu denetaz enkargatu ginen. Kaixo, laguntza behar dut mesedez. Lasai, nola ditzen zega? Maren. Mare, ez lako, lasai dira pasatzen. Bi mutil gure atzetik zaitezten eta nire lagun hartu dute eta bortxatzen ari dira. Mare, non zaude? Kafeko aldapan, subterraneoan. Zure gana jakute, bezkako zure baten garela, bale? Bale, mila esker. Venga, agur. Eta zer ikusi zenu? Negoen etxean lasai eta entzun nuen oihu batzuk eta jaitsi nintzen etxe bera atentzia deitzen. Eta zu izan zinen bortxaketa saiakeraren testigoa? Bai, ni izan nintzen bortxakeraren saiakeraren testigo. Eskerrik asko, Txeima. Hauek izan dira gaurko albisteak. Agur! Bide honekin adierazi nahi dizuegu emakumea nahiz gizona izan beldurgabe atera barra daukegula kalera. Hau, kasu bat da, baina milaka kasu gertatzen dira. Espainian bakarrik 1981 bortxaketa kasu salatu zituzten eta mundu mailan 1922 emakume hil zituzten. Munduko emakumeak ez eduki beldurra! Nahikoa da! Everybody needs inspiration. Everybody needs a song. Beautiful melody. Txon, eutxi mobil. Uy, va a ser difícil, Mira. Que no se le ve la cara. El libre me ha respondido, what the fuck, ¿qué? ¿Quién te... That this